Bueno, eta saio musikatuai dagokionez gaurko emanaldirako prestatuta geneukana hoixe ezan. Baina saioa bukatu horretik eta gure betiko agurrakin danon artean bukatu horretik, aurtengo 28. Basarri sariko sari banaketai tartetxo bat ingo dio. Aurten 11 lan aurkeztu dira Basarri sarira eta txapelduna zorionez etxekoa deu, etxian gehatu zaigu, saria. Bueno, beretat eramango noski. Han Errauskitzek irabazi du. Zopa osten ari zaizu sortakin. Atorrela txapela jaztea, Anerrek sorta kantatuko dugu eta gero elkarrekin bukatuko dugu saioa. Agunekin kantatzea o... Vale, bueno, ez da ondo esan. Enaiz guztauko alba da. Bueno, sorta da nahiko egia esan da teknikara begira inun sorta bat, jolas batetik edo hasi nintzen, oso natural zakarra ateatzen nahi nintzala okurritu zaiten jolas batetik. Eta baina, bueno, berrikuntza deitzaion edo nola deitzaion, normalian bertsotan, bertso bakoitzean errimakera bat erabiltzen da, eta lerro bikoitietan errimatzen da. Nik indet lerro bikoitietan errimatziaz gain, lerro bakoitietan ere beste errima bat gehitu. Orduan, bertso bakoitzean 2 errima klase daude, segidan dihoazenak, fijatu ezkeo kontuatuko zeate. Nahi naturala eta ez zaiten eta atsegin egitez zaiten oso belarrira eta jolasekin segitzia erabakin duen da honea iritsi nintzen. Teknikoki nahiko ariketa zaila zen eta saiatu nintzen diskurtso aldetik sakontasun ikeragarririk exigituko etzin zerbait gai bati heltzen eta bueno, askotan kontatuan gauza bat beste era baten kontatzen saiatu nintzen eta izan zen harreman baten bukaera bat eta gero, bueno, harreman horren bukaera kontatu nun neutroki egin nahi nun zerbait zana eta bapatien sortak ia osatuta neukanean nire arabera konturatu nintzen sorta berriz irakurritekoan igual uste baino gauza gehiago zeudela eta neutrotasun ere hori ere zerbaitek markatzen zula eta nik oso argi ikusten duen, nahiz eta zehazten etzan esplizituki boteretik eraikitako harreman bezala eta gaina nabarmen irakurtzen duen nik behintzat bertsoietan harreman heterosexual bat, gizon bat tipa bat uzten eta dena bea esaten. Eta bueno, pixkat hort izan, parentesi bat, entzun ez duenentzat entzun Besaulkia podcasta eta nahi nun hau esan da bukatu hor iten dan bi hitzeko aipamen grazia handi egiten batekin eta da gizon modernoak nola zen, marumo iso. Eta ia, hori zen, marumo iso. Oso zaila jarri egin musikariei, orduan, saioko zerbait iten, gaizki atatzea da, barkatuko izazuet, nik barkatuko izazuet, eta listo. Ez galdetu zergatik badugu aski ibilgu ikus dezaket bertatik naiztabi Espainiak bildu ez dakizunik ez dakit hau zer nola darabilgu hitz egintzazu zugatik ta ez nigatik isildu bakoitzak besten nirbana sentitzen duzin biratsu eta aleren nigana
Urbiltzearen bibazu, bi begiri begi bana, isiluneak dirasu, zer da esan zenidana, ta zer esan nahi didazu. Hitzetik batuok noizbait, itzabadugu lanabes, gogora ditzaket zenbait, izketaldi boz erabez, noiz egiten duzun gogait, zeri begiozun amets, zenioena aztu zait, isildu zenuena ez izango ez da baizu, urteen iragaitea, aserako sudir daitzu, ura bihurtu zaitkea, bai zuriari natzaizu, lasaitzen saia zaitea, zopa ozten ari zaizu, ez negar egin maitea. Nork esaten du murrua, ez daitekenik erori, estutzen zaizun larrua, bada nahikoa galzori, aska ezazu barrua, ondo dakit zer den hori, ez dela nire errua, baina ez zaudela ongi, ez da xamurra egien, ahoza poretotela, sentitu arren alien, zeure etxean zaudela, ziurrenik carpe diem, korritu zaizurrin, akaso bazenekien, nik ere banekiela. Eta buelta ematen papela, baina nahi bainuen bizi, aske bezain efimero, ez biktimismo ez luizi, autuan bego, zure agurra iritsi, baldin bada honezkero, onartuko dut lehenbizi, ta ulertuko dut gero, oro ez da laztan musu, hau ez da hausnartu abar, beti dira arriskutsu, izan beharraren trabak, zoaz urrun alden duzu, joan askatu erabat, zuk eskubide bat duzu, ta beraz nik ardura bat, azken momentoko arazoak, gitarra isoko bat aportu zaio, etxabena aportuko. antza hautsak,
neuk mugitzea aski zen, komunikazio pausak, maiz ez ditut digeritzen, bota gabeko perpausak, osatzera ohitu nintzen, zergatik ez zara gauzak, esatera atrebitzen. Oroitzapenak multzoka, gorde ditut zure gandik, orduan moztu zen soka, kolpea orai eman dit, nola bi aste masoka, igaro ditudan handik, amaitu ez zenuen zopa, maian dago oraindik. Gogamena ordu dani, iskalakako mudan, zure hitzak nik esanik, zeu buru makurmenturan, naiz berandu den jadanik, orainik egidut dudan, zu isiltzen zinen alanik, isilarazten zintudan zurekin dara mazunak, sortua horren daubela, gaur ere orditasunak, pasarazidit gaubela, zinenaren oi hartzunak, utziz gerozik gaugela, uste dut isiltasunak, diseinalatzen nauela, zinenaren oi hartzunak, utziz geroztik gaugela, uste dut isiltasunak, diseinalatzen nauela.